Irudi mirudika. Eutsi gogor, bidaia egiteragoaz da. Pentsa, egan egin dezakegula. Egan, eta egan goaz, eguzkiaren eta ilargiaren ondotik igaro, eta Ipar Amerikara heldu gara. Lautada handietan gaude, Sioux izeneko indiar zangarren eskualdean. Danborrotxak deitzeko jotzen dituzte. Tribuko kide guztiak batzen dira euren jatorriari buruzko kondairak entzuteko. Halako kondaira batek dioenez, orain urte asko, lehen gerrarien garaian, eguzkia eta ilargia lurrean bizi omen ziren. Sioux-ek lurralde zabal-zabaletan jartzen zituzten euren dendak eta hantxe egon ohi ziren eurekin batera. Baina eguzkia eta ilargia zeharo ezberdinak zirela konturatu ziren, gaua eta eguna bezala, eta orduan dena aldatu zen. Eguzkia itzelezko bola handi potoloa zen, horia suzko baloi baten antzekoa. Handik hainbeste eta hainbeste izpi irteten ziren eta haiek argia eta epeltasuna ematen zuten. Ilargia ordea txikitxoa zen, zuria eta oso aldakorra. Handiagoa edo txikiagoa egiten zen egunen arabera, baina beti ere hotzak eta ilunak inguratzen zuten. Hain ezberdinak ziren ezkero, eguzkia eta ilargia sarri hasten ziren eztabaidan, txakurra eta katua bezala. Eta egun batean benetan haserretu ziren. Eguzkia eta ilargia. Ilargia, zalapartatsuagoa zen. Garrasika eta oiluka eguzkiari aurpegira botatzen zion, herria sakabanatzen zuela. Berak zioenez, eguzkia agertzen zen bakoitzean, denak irteten ziren ara edo horra gauzak egitera, batzuk lurra lantzera, beste batzuk eizan. Horregatik berak ilargiak, lan handia izaten zuen gauero berriro denak suaren inguruan batzeko. Eguzkia etzen horren aurrean isilik eratzen, ez horixe. Hark ere esaten zuen zerbait bere alde, adibidez, indiarrei hazten eta lan egiten lagundu nahi ziela, eta horixe zela bere asmo bakarra. Argia eta laitasuna ematen ziela. Ilargiak berriz, ilunetan uzten zituela denak. Eguzkiak zioenez, berak itzuli behar omen zuen goizero argia eta epeltasuna emateko, bestela ilargiak hil egingo zituen denak gosez, hotzez eta beldurrez. Arropuz galanta zara bazeu, zioen ilargiak gogor. Eta zu asko jakin gogaitu bat, erantzuten zion eguzkiak suatariola. Alaxe jarraitzen zuten orduetan isildu gabe. Azkenean egun batean eguzkiak tribu guztia batu zuen. Luzaro pentsatu zuela esan zien eta azkenean zerura igotzea erabaki zuela. Zerura noa, esan zien, eta handik egun guztian egingo dizuet argi. Handi hazten eta sendotzen ikusiko zaituztet. Ez kezkatu, neure herria zarete. Eta hangoian nagoen artean argia izango duzue elkar ikusteko eta beroa epeletan egoteko. Hitz horiek esan eta eguzkia zerura igo zen, gora eta gora. Eguzkia zerura igo zela entzun zuenean. Ilargia bekaizkeria zamorratu beharrean geratu zen. Tribu guztia batu eta honela hitz egin zien. Neu ere zerura noa. Agertzen naizenean, eguna amaitu dela jakingo duzue. Iluntasunaz estaltzen zaituzte danean, suaren inguruan batzeko ordua izango duzue, zeuen gauzetaz hitz egiteko. Niri esker, atseden hartzeko eta lo egiteko aukera izango duzue. Ametsak emango dizkizuet. Eta hitz horiek esan da, ilargia ere zerura igo zen, gora eta gora. Horregatik eguzkia goizero irteten da, lautada handiak alderik alde argitzeko. Alde batetik agertzen da, lautada guztiaren eta bertan bizi direnen gainetik igaro eta beste aldetik sartzeko. Ilargiak ostera, dendera estaltzen du bere mantu urdinaz, dena ilunetan eta isil-isilik utzirik. Eguzkiak eta ilargiak ez diote gehiago hitzik egin elkarri. Egun hartatik, ilargiak beti jarraitu dio eguzkiari doan lekura doala. Sioux tribuko agureek beti alaxe izango dela diote, eguzkiaren argia itzali arte edo ilargia zerutik erori arte.